Kaixo, arratsaldeon Azkoititik. Ostiral Santu arratsaldeko prozesioaren berri ematera heldu gera gaur. Eta Azkoititik lehenengo aldiz Euskal Telebistaren historian ere. Juan Bautista Mendizabal, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Bueno, Juan Bautista Mendizabal laguntzaile ona dut egia esateko. Azkoitiarra da, Azkoitiar puru hoietakoa. Azkoitiko prozesioaz beti kezkatu izen dena, gaztea oraindik, eta gero horrez gainera, kargu mailan Azkoititik gogorakoak ere badituena, Eusko Jaurlaritzako Turismo Saileko zuzendaria da. Gaztea oraindik. 35 urtetik gora, gutxi. Bueno, baina oraintxe 20 urte edo berauek Juan Bautista eta taldea hasi ziren Ostiral Santuko prozesio hau ekin bat berbiztu nahirik edo. Nola izan zen hori, Juan Bautista? Bueno, kasualidade asko izaten dira, eta hemen ere kasualidade batzuk izan ziren. Azkoitiko prozesioak pixkanaka desagertzen hasi ziren. Eta 1981 urtean, lagun kuadrillak, orduan Azkoitiko kultur elkarte bezala sortutako kuadrillak, pentsatu gendun orduoko pauso zaharrak konpondu eta herriko museo baten jartzea. Eta herriko erretoreak, Don Genarok, ikusi zitunin pauso guztiak, guk adibidez berrizkuratutakoak, zundituta gelditu zen, eta esan zuen, zergatik ez berriro ere indar berria eman, gure lehengo itxura zarreri. Eta orduan, Azkoitiko soziedadekin, kalekin eta abar, danakin batera berriro indartu egintzan Azkoitiko prozesioak. Eta 16. gizaldiko ohitura zarra berreskuratuta eta indartuta daukagu gain. Egia da. Hain zuzen, Imanol Eliasi, oraindik atera berri duen Azkoitia historian zehar liburuan irakurri dut, alegia Azkoitin Ostiral Santuak fama handia zuela aspalditik, esaten duzu 16. gizalditik utzi gora bera. Bai, Azkoitin egiten zen herri askotan bezala Euskal Herrian Kristoren jetxiera kurutzetik. Kurutzatu eta gero jetxi egiten zen. Eta gero sepulkruan sartu Kristo eta apaizak eliz barruan egiten zuten olako prozesioa. Denborakin, ari ainitu zikon Doloretako amaren irudia. De poliki Nazarenoa. De gero Jesus batzakoa. Eta hola sortu zen prozesioa. Gero, gizaldi honen 1924 urtean, Don Jose Otaino apaisak, berriz indertu nahian beste pausoak ekarri zitu. Eta kale antolatu zu, eta bai, kuriosoa eta polita da, Ignacio Zuloaga parte hartu zuen garaiantan. Eta Zuloagari esker, olako pausoak egin ziren, beste konbentotatik, adibidez, Elgoibarko konbentoa bota berria zeuen, Elgoibarren Frantziskotaren konbentoa, eta handik ekarri zituzten, bai 17 eta 18. gizaldiko piezak. Eta apaiz honek eta Zuloagak, bien artean, olako epaindurak egin zituzten, eta lehengo pausoei aineitu zizkioten pauso berriak. Da gero, baita ere, olotetik eta abar beste batzuk ekarri. Eta gaur dauzkagu, 13 pauso. 13. garrena da berriena. Hau da, ekzeomoa. Oinedarrak egindakoa. Herritarra. Eta gaur prozesioan ikusiko dugu bere pausoan atzetik. Hori da polita. Egilea bere santuan atzetik joango da. Oinedarra. Oso ederki, lehenengo, beti bezala, Ostiral Santu arratsaldeko ospakizuna eginda, eta oraintxe doa Elizatik jendea ateratzen, hemen ikusten ditugu esate bateko armatuak eta abar, eta Eliza aurrean jarriko dira denak, ez da? Pauso guztia lehenengo Eliza aurrean jarriko dira. Poliki ateatzen joango dira, Elizatikan plaza berrira zehar joango dira, 13 pauso. Eta 13 pauso horiek banan ikusteko aukera izango dugu. Bestaldetik esan nahi nuen, euriaren bildurra izan dugula, euri zaparrada txiki bat bota du eta jendea izutu da hemen, baina atertu du, eguraldi bikaina dugu Ostiral Santu arratsalde honetan. Esan behar dut, batetik, Azkoitiko herriak eman dizkigun erreztasunak oso eskertzekoa direla, eta eskertu nahi nituzke. Bestaldetik, Azkoitiko musika banda ere hementxe izango dugu, eta iraurgi abesbatza ere bai, bere zuzendari gazte batekin, Ainhoa Arrietarekin. Eta banda, ez dut esan, Sebastian Elorza jaunarekin. Jendetza handia dago aurten. Bai, Juan Manuel Elorza. Juan Manuel Elorza da, barkatu. Bandako zuzendaria. Bai. Jendetza ugari eta urtez urte geruta gehiago gainera. Hemen gurutzea, Soili dijoa, eta mutilonek, oindala 20 urten ematen ari da gurutze hori.
20 urte dara matza. 20 urte. Hori ere gure taldekoa zen, kultur elkarteko taldekoa. Bai. Eta gero, esan behar dugu baita, hemen, hau Azkoitiko banda dugu esan bezala, hemen pauso bakoitzaren ondoren kale bat edo kale auzo bat dikoa, ezta? Hori da, 1924 urtean antolatu zuten kalez kale, hemen dikoa, lehena. Getsemaniko baratzako otoitza dago, ezta? Bai, hau pauso hori, Getsemaniko otoitza, goiko kaletarrak, eta aurten kale berriak ere bai, jausorokoak ere bai, bere atzetikan. Hemen beste pausua zai dago, baina oraindik ez da atera. Lehenengo ikusi duguna, Getsemaniko otoitza da, Getsemaniko baratzan, hemen dugu. Felipe Arizmendik egindakoa da, Donostiarra, 1711 urtean egindako pausua. 1711 urtean, beraz, 18. mendekoa. Hori da, datorren urtean 280 urte ditu pauso horrek. Ricardo Doraron Mater Mea entzuten. Mater Mea, hori da. Azkoitiko musika bandarekin. Beraz, berez prozesioa orain momentu honetan abiatu da, ezta? Orain ertetzen ari da. Plaza Berri aldera. Bai. Hau, hirugarren pausua. Bigarrena ikusi dugu, hemen aurrean daukagu. Bai. Orain ikusiko dugun hau. Pilatosen aurrean. Hau Kerejeta, Luis Kerejetak Azkoitiaren egin zuen. 18 urtekin egin zuen pauso. 18 urterekin. Bai. Eta urtean tan santuatzen dikoan, daunin urtean nintzen, 19 urtekin nintzen. 1924 urtean, urtetzu dela. Eta hemen, Pilatosen, hemen atzetik datorren pauso honen atzetik, edo inguruan doan jendea, Plaza Berri eta Trino Deuriakoa dira. Hori da. Zergatik egiten da kalez-kale banatzea hau, dengo ohitura zen? Ohitura, 1924 urtean sortutako ohitura. Eta hau egintzun, pauso hau egintzun egilea Plaza Berritarra zen, Luis Kerejeta. Bere atzean, Plaza Berrikoak. Eta orain Trino Deuria, historiadorearen kalekoa. Jende asko doa prozesioan eta gehiago begira. Bai, prozesioan parte hartzen dezunin dana ez dezu ikusten, baina partaide zera. Hemen hirugarreneko pausoa daukagu. Hirugarrena dago abiatzeko eta hirugarrena da Jesus zigortzen. Lotuta zigortzen. Hori Valentziatik ekarri zuten, Salesianoan, Porru kalekoak. Hau da, hemen Porru kale, San Martin eta Ibai ondo joango dira. Hori da. Laugarrena, prestatuta hemen aurrean, Ecce Homo. Oinederrak egindako hausi. Hau da, Azkoitiarrak egindako. Azkeneko pauso. 1900 eta 55 urtean egindako. 1958an arten zuen. Herriko bomberoak lehenko aldiz atea zuen. Hau diren Nazareno txikiak, pausoan, azpian oain arte joaten zian. Eta hori pixkat aurrera txoa joaten dira. Badazpada. 18. gizaldian, disiplinantea eta kofradea joaten ziren. Eta nik uste dut honek pixkat rememoratzen duela garaiaren. Kaletarrak. Gorde ere okerrezpa naiz, irudi hauek gorde, auzoetan gordetzen dira. Bai, asko bai. Beste batzuek konbentuetan ere bai. Aitorpen edo manifestazio asko izan ohi dira. Kutsu askotakoak, politika girokoak, kultur girokoak, kirol girokoak. Orain manifestapen bat daukagu. Gure sinismenarena, erlijio kutsuku bat. Eta horregatik, nekaldi honen hasieran erregu bat herritar guztioi.
izan gaitezela testigu, sinismendun gerala, eta sinismendun geranez, gure sinismena azaltzea nahi dugula, ez bakarrik gure etxeetan, gure elizetan, baizik baita ere gure kaleetan. Besteenak errespetatzen ditugun bezala zen, gurea ere errespetatu dezatela, onenean gure sinismena ez dutenak. Hau izan da Don Ignacio Ramirezek egin duen sarrerako hitzaldia prozesioan, eta jendea irudiei begira. Hemen ikusi duguna, lehen esan dut, behin eta berriz, jende asko dagoela. Eta hemen Azkoitiko iraurgi abesbatza. Hau, Gurutzea Sorbaldan duena, hala? Bai, Gurutzea Sorbaldan. Hau da, buruz bidekoa, pusketa bat, eta hau da Kardagirazek egindakoa. Kardagirazek letra da, eta Kardagiraz Azkoitia eguntzen ez azparanko eta mausgaren urtean. Eta Peñafloridako koldeak musikatuko. Beraz, hau ere herritarra dena da, ezta? Bai, herritarrak egindako. Azkoitiko salduntxoak izan ziren 18. gizaldiak, prozesioetan ere parte handia hartu zutenak eta interrompian batzuetan. Eta honen atzetik, Gurutzea Sorbaldan duela doaren irudiaren atzetik, Altzibar eta Ipintza doaz. Bai, hori da. Hori, pauso hori da, 18. gizaldikoa baita ere, Jesus Galdariko bidea. Soilik. Bueno, hemen daramekigun hau, hemen datorren pauso hau, hau gero aipatuko dugu, Jesus baina... Azken abatokian, lehenengo aldiz mesa ospatu du. Ogia bere gorputz, ardoa bere odol bihurtu. Maitasun bat eskatzen diguden hori, berak maitatu gaituen bezala maite izatea. Baita ere apaizgintza egin du. Eta orain bere nekaldiari hasiera ematera dijoa. Eta hortarako bere aitaren laguntza eskatzeko Getsemani baratzean otoitz egitera dijoa. Han musu bat hartuko du bere saltzailearena eta erromatarren gudarien esku geldituko da. Orain ondoren berriz ere Azkoitiko banda izango dugu, La Pasionaria, Jose Frankorena da hau, eta berriz ere prozesioak geldialdixoa egin du, eta abiatzera doa hemen dugu prozesioaren burua, Plaza Berrien Goitibera. Hau Veronika. Hemen honen aurretik doana ez dugu komentatu, baina hau Veronika da, eta hemen aipamen bat eskatu nahi nizuke komotista. Hemen Erdikale eta Xabier Munibeko jendea joango da honen aurretik, baina honek badu bere izitasun bat. Bai irudiak eta bai zapiak ere. Irudia Julio Beobidek egin zuen, eta zapia Ignacio Zuloagari dago atribituta. Eta zoragarrizko pausua da. Goitik bera urrezko tizu damar, 1924 urtekoa. Bada, esan dut, irudiak konbentuetan da horrela gordetzen dira, baina zapia hau gero bain zuzen famili batean gordetzen da. Bai, etxeetan, farolak eta Europak eta asko gordetzen dira. Pausorenak, adibidez, etxe batek gordetzen dira. Ja. Beraz, hemen prozesioan ez etzik gero urtean zehar ere herri osoa parte hartzen du. Bai, urte guztian, kustudatzen, gordetzen, da zaintzen, da konpontzen. Hemen Maria Magdalena ikusten dugu. Haure 18. gizaldikoa da. Elgoi Bartik ekarritako baita ere. Elgoi Bartik ekarria. Ikusten dituzu farol guztiak, bai. Azkoitiko Ignacio Orbeak egina dira. Urtero egiten ditu farol lengua antxinako modeloak jarraituz. Eta honen inguruan, Veronikaren inguruan, Erdikale eta Xabier Munibeko jendea doa.
artean prozesioan doazenak eta Azkoitiko kaleetan daudenak, denak, herriko musika bandaren La Pasionari entzuten ari dira, Jose Frankorena da. Hemen doa Maria Madalena esan dugun bezala. Eta ondoren Aizkibel eta Iriarte Margolaria. Aizkibel kalean bizi diranak alegia eta Iriarte Margolariaren kalean bizi diranak. Hemen ikusten dugu Jesus Pilatosen aurrean. Bere kalean, plaza berrin. Hori da. Hemen. Azkoitia ezagutzen dutenentzat esan dezagun, banda eta korua, Azkoitiko banda eta iraurgi abesbatza, etxe beltzaren aurrean daudela, hau da, hiriak ez etxearen aurrean. San Juan hemen. Hemen ikusten dugu San Juan atzetik, bai. Gero aurrez ikusten dugunean komentatuko dugu, Jesus gurutzintzatua, hori elizan ez da sartzen. Ez, hori karro batean doa, bai. Hemen Azkoitiko parrokiko torrea. Pietatea. Aurten restauratu da, Kristo hori. Lehen urtean erori egintzan pausu hau. Ja. Eta aurten restauratu da. Bi egilerena da behar bada, ez da? Bai, Ama Doloretakoa da 1723 urtekoa. Eta Kristo da 17. gizaldikoa. Zuloaga beha parte hartu zuen konposaketa horretan. Santa Clarako kaleko ibilia da. Eta Santa Clarako mojak apaitu eta goritzen dute. Hemen doaz Santa Clara, Ubaiar, Bizkargi, Andonianiz, Ugarte eta Bizkargi plaza. Hoi dira hemen. Aurten jende berri asko sartu da pauso bakoitzaren atzetik. Bai, hobeto antolatzeko pauso bakoitzean lehengo kale zaharra zauden eta herria asko ditu da azkeneko 75 urteetan. Eta orduan kale berriak ainaitu dira. Hor ikusi dugu Balda etxea. Balda, torre zaharra, errekalde torrea baita ere. Torrea. Eta hemen plaza berriaren azkenean, barrenean ez da? Barrena, bai. Hau da Kalbarioa. Jesus zigortzea erabaki dute epaileak. Ze epaiketa. Jesusek horregatik galdetzen die. Nire ekintzak onak izan baldidera, zergatik zigortzen dauzute. Benetan, gaur ere kulparik gabe asko daude munduan zigortuak. Eren bizitza gure kaleetan galtzen dutenak. Giltzapetuak, langabea argitzen diranak, gure herrietan geizki ikusiak, jendeen ahotan dabiltzanak. Zein da epaile? Jesusek esaten digu, atosten nigana lanpetuok, nik arinduko det zuen gurutzea. Islari esan dudan bezala herriarentzat, prozesioan doan jendearentzat, Don Ignacio Ramirez da. Eta orain, iraurgi abesbatza, miserere kantatzen. Peña Floridarena, herritarren hau ere. Peña Floridarena. Floridarena. Hemen aurrean, bastarrik aldeko pausua. Kristo bere amakin topatzen da. 18. gizaldikoa da Kristo. Eta Ama Berjina gizaldi honetakoa, Barcelonatik ikaratakoa. Berez, esan behar dut,
Azkoitian ohitura da prozesioan, banda eta abesbatza prozesioan bertan joatekoa da. Baina aurten, hau zuzen ETB-ren Euskal Telebistaren eskariz, toki batean daude. Hori da, Etxe beltzaren aurrean. hori da, teknikoki hobeto etortzen zalako. Berez, prozesioa joaten dira. Pixkat errenta, telebizioaren errenta esango genduke. Hemen oraindik ere, plaza berri. Oraindik ez dira pauso guztiak atera. Telebistan, Sepulcroa ida ateatzen, han azkenean. oraindik doloretako falta da Bai. ateatzeko. Armatuak hemen Armatuak. uste ditugu. 18. gizaldikoak dira. Aurrekoa ez ezik. Eta itxura erromatarra ez dute. Erdiaroko itxura gehiago dute. Urna barruan dijoan. Urna barroan Kristo doa, zerraldoa da hau. Zerraldoan barruan dijoan Kristo da, herriko prozesioan irudi zaharrena. 16. gizaldikoa. Norena da? Ez dakigu. Nola nahi ere, ikusten duzuen bezala, Juan Bautista ondo kontrolatzen ditu hauetenak, urte askoan maitasun handiz landu dituelako. Azkeneko 20 urte hauetan behin. Bai, pixkat egin da. Nola nahi ere, 18-19 urterekin lan hauetan astea ez da beti gertatzen dena, ez da? Ez, baina gu oso herrizaileak, maitaleak ginen eta ohitura zaren maitaleak Zineten eta zerate. eta gera. Eta kasualidade asko gertatzen dira eta bueno, hemen gertatu ziren halako batzuk eta gauzak ondo joan ziren, herriak lagundu zuen eta azken baten hau herriak egin du. Hau da, zerraldoa. Eta kuriosoa da, baina hemen zerraldoa eta Doloretako amaren atzetik kuadrilla dijoaz, ez dijoaz kaleak. Bai, zerraldoa Tarren- apaizak ematen zuten garai baten. Zigorri Kama Doloretako haundiena solteroak gurutzeko ematen eriotza zuten garai zen. baten. Oain horiek hartuta daude. Jesus Baina gurutzea horiek zorbalda gainean Eta hor kuadrilla. darama. Erabaki dute gurutzea jostea. Gurutzea hiltzea. Eta bidez bide dijoa Golgota mendira gurutzea zorbalda gainean daramakiela. Gaur ere, gurutzea astoneko asko daude gure artean, Eizkoiti, herridanetan. Osatze ez direnak, fisikoki o psikikoki. Etzipen hartuta daudenak. Haiekin bizi direnak. Drogaren mente daudenak. Jauna, laguntu une estu hontan. Gurutze hau eramaten. Ikusten duzuen bezala, aldian, atzera lehengo pausoa da, Jesus Pilatosen aurrean. Baina paisaren pentsamentua doa, halako reflexio bat. Eta gero banda eta abesbatza tartekatzen dira. Bai, esan behar da prozesioak berriz berezturatu zinen, nahi zen gendun gaurkortasun bat ematea prozesioari. Eta 20 urtetan Toninazio, holako reflexioak egiten ditu prozesioa. Gaurkortasun Ramirez hain zuzen. zentzu bat emateko Toninazio Ramirezan. Arte Seidorren Pax Eternal. Urte pasako banda daukagu eskuetan. Hau esan dugun bezala zerraldoa, eta zerraldoa kuadrillan doa. Hemen ez doa kale bat edo auzo bat.
gogorak gero, anatzean ikusten dugu berriz ere balda etxea, hemendik gogorak gero Ibai ondon gogora igoko dira, eta zubitik berriz ere parrokia aurrera. Prozesioa berez luzeagoa izan hori zen azkoitian, ez da? Bai, hemen ere teknikoki jokatu behar izen dugu, bestela handiago egiten zen, bai, luzeago, plazatik zierreta, bai. Ja. Hemen San Juan dugu, San Juan Evangelaria. Oloten eskolakoa, irudi oso ederra da. Eta hemen San Juan Evangeliarekin Guardikale, Iraurgi eta Julio Urquijo doaz. Jende asko. Asko da. Bakitzen bere kalentako ikusten dira. Azkoitia herri modernoa baina gauza txini bere barakin behitzen. Azkoitiarrek serio hartu dute Ostiral Santuko prozesioa. Bestaldetik aurreko elizkizunean ere, atzo baino ere jende gehiago ikusi dugu. Jende asko kaleetan, jende asko eguraldiaren arakosea. Euria hasi duenean, hemen daukagu ekziomo eta atzean justu bere egilea. Miguel Oñederra. Atzean hor oinetan dagoen hori. Bai, oinetan dagoena. Ez dakit jendeak hor izkutatzen da, peki bat izkutatzen da hori. Hau prozesio burua da, berriz ere. Baina hauek ia badatuaz, Ibai ondo gora. Eta hemen irudi eskultura modernoagoak. Hor baldaren aurrean ikusi dugu Oteizaren eskultura bat, plaza berri horretan. Hau Alberdine da, hemen Alberdiren aurratzean ikusten dugun hori. Alkartasunari, hor Azkoitiko garai bateko miserikordia egontzan. Hori da. Eta oroimen horrekin hor dago. Hori izan Guardikalea zan hor, ez da? Bai, eskina horrekin. Zegoen da dago? Dago, bai. Hau Ibai ondo kalea da. Ibai ondo kalea, ja. Kale berria ikusten duzuen bezala, etxe berri asko eginda hemen ere, obra asko eginda. Egiten ari dira. Aigera. Bueno, egia esan, herri asko bezala Azkoitia ere oso aldatzen ari da, ez da oso berritzen. Bai, infrastruktura aldetik eta lan asko egiten ari da. Hau pauso zoragarria da. Polita. Bi historia dituzten bi imagina, baina pauso... Aurten esaten dugu bezala, konpondutakoa. Eta hemen berriz gogora ez da, Santa Clara Ubaiar, hau berria da, Bizkargi, Jandonianiz, Ugarte eta Bizkargi plaza. Handik plaza berrin gaude hemen. Eta falta dira azkeneko pausoak. Hemen atzetik, hau orain aurreko planoan dugun hau zera da, gorputza, amaren magalean, gurutzetik etxita gero eta atzean zerraldoa. Eta gero atzerago Ama Doloretakoa. Oraindik lehenengo planoan ikusi ez dugu nahi. Jesus, 3 aldiz erori da. Odol uste aida. Gurutze beretan astuna du sorbalda gainean. Erromatak udariak eta baita ere judutara bildur dira, ez dala helduko Golgota mendira. Eta horregatik lagun bat ematen diote, zirinea Farol berri guztiak. Derri hortu egiten dute, Jesusi gurutza eramaten laguntzeko. Lagun maiteok, denok daramakigu gurutze astun bat gure zorbalda gainean. Izan gaitezela bata bestearentzat lehen esan dugun bezala ziriniotar, baina ez derri hortuta, baizik borondatez maitasunak bultz eginda eta sinismenak lotuta. Eta orain berriz ere Iraurgi abes batzak kantatuko du. Beraz, ikusten duzuen bezala oso ondo antolatuta dago dena. Hitzaldia, apaizaren hitzak, Don Ignacio Ramirezen hitzak, gero atzetik edo txandatuz, korua eta abes batza.
Eta hemen doaz zerraldoa eta kuadrilla. Irudi hauetatik parrokian zeintzuk gordetzen dira? Inorrez, ekarrenurik ez? Inorrez, ez? Hau dator urte arte eskutatuko dira berriro. San Francisco ermitan gordetzen dira gehientxoak eta Santa Clarako monastegia baita ere. Ikusten dugu kristoren irudi zoragarri hori. Hau da, Zuloagak egina, ezta? Egina, esaten dena bai. Bere amarekin egiten du. Golgota mendira dijoala. Magdalena, Doloretako ama bat omentzan. Gure amak. Eta gero, olako Bere transformazio bat egin bizitzan ikasbide zoragarri bat ematen dizuete ama guztioi. Bere aurra jaiotzeko garaian, estalpe baten izan zuen semea. Jaio berri zela Egiptora igez egin behar izan zuen. Orain, Golgota mendira bidean, bakarrik, hiltzeko zorian ikusten du. Gure hainbat amak baita ere, bere bizi izan, bere seme alabak giro horietako antzeko baten ikusten ditu. Ama, zeruko ama, errukitu zaitez munduan bizi diren ama guztiekin. Ikusten dezu. Bai. Jente artean joaten dirala pausoak, bi geratan ezingo litzake. Jente gehiago Bai. dago bi geratan joateko. Orduan, behin da berriz errepikatu nahi nuke, hemen pauso bakoitzak bere kaleko jendea, bere auzoko jendea darama. Hemen dugu aurrez aurre lehenengoa, bigarren pausoa, eta hirugarrena, laugarrena hemen denak ilaran doaz. 13 pauso dira. 13 pauso dira guztira. Zemat, hasieratik orain 20 urte hasi zinenetik 13, ala geroztik? Bai. Lehen ere bai, izan dizute, 18 garek izan ditik, 1980 urte arte lau bakarrik, deantik, sortu ziren beste guztiak. Bueno, ez dakit hau esatekoa den, orain 20 urte edo, zuek motikoa zinetela, halako batean, zabor polsa batean norbait ikusi zenuten hanka bat, santu baten hanka bat, zaborretara ateratzen ez da? Lehen esan dizuten nik kasualidade asko izaten dirala, alaixi izan zen. Hala izan zen ez da? Hanka bat aurkitu genduen erromatar baten hanka, eta Pilato zena izan zen. Norbaitek, Animatu ginen, zergatik ere gota, konpontu dugu dugu. Eta are gordetzen familiare oso entusiasmatutako jentea da. Eta, danon artean egingo dugu. Hala, konpontu, eta arekin batera beronik aurkitu getu. Eta, dana batera sortu ziren da, polki, dana lortu ginen zen gauza guztia, tresna guztia, eta erretorea ere, bizia eta gauza hori gustatu zikon gaurkoratze hori. Eta interpretazio berriak eman, eta dominazio gorko bere reflexioak egin, eta hori zentzu hundia aurkitu zuen, eta ala hartzen zuen. Hemen ikusten dugu romaizu ere. bai. Bere kaleko pausuan atzean. Hori da. Askoitiar bezala. Askoitiarra. Bueno, Roman beti izan da oso askoitiarra, ez? Bai, noski, errebaltarra gaina. Oso herri maitea izan da beti. Bueno, eta hemen dator, behin eta berriz aipatu dugun, bueno, zuri gehiena edo gustatzen zaizun irudia, Ama Doloretakoa. Ama Doloretakoa da, Madridik ekarri zen, 1730 urtean. Nik uste dut, hau, irudi hau sepulkroakin lotuta, irudi, nik uste dut, unkigarrinetakoa direla. Gaur iluntzean, 9 tardetan, prozesioan hartengo dute biak bakarrik, Chopinen martxakin,
San Franciscoko ermitaraino. Gaueko prozesioan ez dira pausodanak ateratzen? Ez, bakarrik bi. Bi ateratzen dira. Ikusiko ditugu, bakoitza, oain joango da bere kapilatara. Bakarrik bi gelituko dira Elizan. Sepulkroa eta Madoloretakoa. Eta besteak bakoitza bere kapilatara joango dira. Egia da, bueno, kapilak aipatu ditugu eta ez dakit Azkoitiarra estenarentzat eta inoiz alde hontara datorrenarentzat esan nahiko nuke. Alegia Azkoitiko Eliza obra hundiak egin dira, ondo konpondu da eta uste du momentu honetan benetan ikusgarria dagoela. Eliza osoa eta gero Elizaren barruan egindan kapila bakoitza uste dut ikusgarria dagoela momentu honetan. Egun hauetan, bai atzo eta bai gaur ere, Euskal Telebistako ikusleek izan dute hori ikusteko aukera. Eliza emesigarrik izan dut da, eta barruan dauzka, pintura eta taila eta retrato oso onak, emesigarrik izan ditik azike meretzegarrik izan dut, gero dauka oso onak. Aristidez Kabaiakorik egin eta 1909 eta 1912an bukatu zen bere obra. Bukatu zen bere obra, herri guztiak parte hartu zuen. Obra horiek finanziatzeko eta lan handiak izan ziren urte askotako. Irudi oso politak badaude Azkoitiko Elizan. Bueno, eta gero zer esango nukenik, Eliza bera handia da eta ederra, gero organo bikain bat, korua jende askok ez du ezagutuko seguru asko, baina korua ikusgarria da, batez ere arotzlan ikaragarria ekineko korua da. Azkoiteko parrokian badu bere historia oso ederra. 16. gizaldian, isi esango duke, izen zala Gipuzkoako obispoko buru. Urte batzutan egon zan, urtsen bai oez, lehenengo obispoa Gipuzkokoa Azkoitian egongo zen. Gauzak ondo joan bazliz. Eta hala da, dokumentatuta eta bar. Bueno, eta gero historia oso haundia eta luzea du. Askotan aipatu, askotan benetan harritzeko gauza da. Jesusek hainbati jaten eman dio ogila, hainbat gaxo sendatu ditu, hainbat lagun izan ditu. Txalotu bai izan da erremu egunean. Ez aldago inor, Golgota mendian oietakorik Jesusen gana inguratzeko. Gogoan izan, Veronika bakarrik izango da. Bera emakumea eta berekin zahoren ordainez bere irudia utziko dio Jesusek zapian Veronikari. Elizak gogoan izan dezala, emakumeak emandako lehenengo pauso hori ere. Esan nahi nuen alegia, Eliza lehen aipatzen hasi naiz, eta hor bi liburu desberdinetan, ez dut esango zenetan, baina bi liburu desberdinetan irakurri dut, alegia tximistak kalte handi bat egin zuen hor, urte batean, 18. mendean, ez da, batean aipatzen da 1946, eta bestean 1941 uste dut izan zela. Izango dizut. Azkoitiko kanpantorreak tximista asko ez dut ditu. Hau, Bosgarren kanpantorrea izango ditzen. Bosgarrena. Eta oaingoa da, bederatzen de berrogeita zazpiaren urtean, martxoak 25ean tximista zartu zen. Eta dana buskokatu zartu zen. Elizarrek, arkitektu Elizarrek, Alberdi Arginak Ilabar, egin zuten. Atzera berritu. Oaingo kanpantorrea. Una zelpista tankerakoa da. Ikusi duzu hemen lehenengo pausoak esate bateko, buelta eman da parrokia aurrera heldu dira, oraindik besteak plaza berrin behera doaz. Hemen berriz ere Baldaren aurrean. Balda eta plaza berri horren aurrean. Plaza berria, bai, lehenko antxinako iturri zaharra ere, bai, 1700 urtekoa, Oteizaren irudia hor tximen, batarrabi izan. Eskubiko dela egitzen da. Hitzak bakarik utzak direla. Ekin zekin indartu behar ditugula gure hitzak.
esan digu alkar barkatu behar dugula. Aita gurean ere esan digu barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun bezala. Heldu zaio munduari agur egiteko unea edo garaia, baina denengatik zeruko aitari otoitz egingo dio eta esango du aita barkatu, ez dakite zer egiten duten da. Ez hitzez, baizik egitez erakusten digu alkar barkatzen. Beraz, hemen ikusi dugun bezala, oia Eliza aurrean, hemen ikusi ditugun pauso hauek, ia ibilbidea zehar dute, amaitu dute, bai. Eta ja, bakoitza bere tokira joan. Bain berriz ere banda. Ezerik, damo dut kalma hori da. Bueno, gaizki esan dut banda eta abez batza. Dia batean. Oso azkoitik musika da. Oso azkoitik musika. Bueno, azkoitik musika lorra oso landua du bestalde urteetan zehar. Inkeragarria, zentu. Antxinatik almen. Antxinatik. Dakizun bezala, 15. izaldian bagen dugu musikalari importante bat. Gonzalo Martínez de Bizkarri musika eskola dugu. Gero 18. izaldian bere Floridak eta bar. Eta momentu honetan ere. Momentu honetan baita ere, noski. Lan asko egiten duen, musikan lan asko egiten duen jendea ezagutzen dugu hemen, Miguel Maria Azpiazu, Candido Beristain, eta bar. Alejandro Zabala, baita ere askoitiarra. Bueno, eta nik uste dut aitatu ditugu baino gehiago badirela hor. Bai, aipatzezko. Baina ikusten dugu Gurutzean. San Martin darrak. San Martin, Altamira eta Txalonerreka. Bai. Hemen, zergatik da? Hori du bere dantza. Bere dantza hori da. Bere dantza. Eta San Gabrielek ematen du bere bastoitxua hanka gainean baita. Hor ikusi duzue ume bat, bastoia hanka gainean hartzen duela. Jesus, esker eskubi, bi lapur gizon hiltzaile. Baina baita ere Gurutze horren aurrean bere ama arkitzen du Jesusek. Eta begiratuaz esaten dio ama, horra hor zure semea Juanengatik. Eta Juani ere adieraziko dio, horra hor zure ama. Eliz gizonak, teologoak, ondoren aberatzak ateratzen dituzte ikasbide hortatik. Une hortan denok gure ama berkinaren, Jesusen amaren seme aukeratuak izan gerala. Baina gauza garbi esan da, une hontan Jesusen bihotzaren ardurarik handiena da bere ama alarguna bakarrik munduan ustea. Horregatik bere semea aukeratuko du eta evangelioak esango digu, une hortatik aurrera Juanek bere etxean hartuko duela ama birkina. Bueno, tamen ikusi dugu, irudietako bat esaten zenuen bezala, ia, badoa bere... Bere... Gaurkoa. Gaur eguneko gaina oruan bertan ikusi dut, kantatzen ari dela. Eta gero ondoren gaztea badatoz, zuzendaritzan neska gazte bat ikusi dut, Ainhoa Arrieta. Kolokin
esker handia dute asko. Eta bizkargiz musika eskolan ere oso indartuta daude. Afizio handia dago. Bueno, afizioak koru honak beti izan dira Azkoitian, ni dakidalarik. Bai, beti. 1924 urtean ere, ikeragarrizko orfeoia dago. Bostehun agotxekin, orfeon Azkoitian izan zen. Hemen ikusten dugu Elizaldera ikusi dugu hor, bueno, hau da, hiriak ez etxea, etxe beltza gehienentzat. Izanitik etxe beltza. Marmarri eta guzti. Hiriak ez tarren etxea, Hiriak ez tarra baino lehenago, hiriak kaitz tarrena omentzan da, gero hortik ez da. Izenak Piskat aldatuta, baina, bueno, orain gaur egun hiriak ez dugu ezagun. Beak dute, beren kapillan San Joseen dago, ekziomo bat, Gregorio Hernandezena, autentikoa, Proventzien Madrilen egon da erakusketa baten. Noiz irekitzen da etxe hau berez? Ez da, bizitza partikularra da. bizitza partikularra da. Eta bere garaiko mobiliarioakin eta guztiakin. Bere azpian dago, herriko erakustoki oso polita. Beraz, Azkoitia aldera bazatozta inoiz, ikusteko aldera etxe hau denak. Azkoitiak, bueno, diru askoren beharra dagotena berritzeko, baina oso jauregi palazio ikainak baditu herri osoan zehar. Datoz Zerraldoa eta Ama Doloretako atzetik, azkeneko bi pausoak, hain zuzen ere. Zerraldoa, zortzironde, laurogeita hamaikagaren urtean egin da. Aldako tarren tailerrean Azkoitiarrak eta Azpiazu. Hauekoa barkatzailea dela. Jesusek garbiro azalduko ditu Golgotako dian. Lapurronak esango dio, jauna, gogoratu zaitez nintzaz, Hala ikusten dugu aurpegi, Kristoren aurpegi. Jesusek erantzuten dio. Kartoizkoa eta larruzkoa da. Kartoia eta larrua. Eta barruan inkunaldeak ezten zuten restauratzeak. Erreinuan. Begira, zigur gaude gizon bat bakarra evangelioak dionez, gizon bakar bat bakarrik evangelioan asaltzen zaigu zeruetako erreinura heldu dela. Bera, lapur eta gizon hiltzailea. Beraz hor lehenengo planuan ikusi dugu Ama Doloretakoa esan duzun bezala. Batez Ama Doloretakoak taila mailan bere importantzia du eta jantzian ikusgarria da. Realitate geixo emateko eta pixo gutxiago egitzeko zuten askotan pinuak eta eskuak, tailak eta beste guztiak, mantuak eta jantziak. Estaliz da. Bai. Realismo gehiago egitzeko egiten zuten hori 18. gizarteako moda bada. Ohitura hori bat baina arte. Oso prozesioetan oso tipikoa da. Hau lehen esan dugun bezala kale berria da, Zubiondoko hau. Bueno, hau lehendik ere bazegoen pasaizu hau, baina orain etxe berriak egin dira, kalea zabaldu egin da. Maternea. Banda, Juan Manuel Elazaren Zuzendaritzapean. Urten 50 urte ditu, Zuzendariak, zuzendaritzan. Beraz, Juan Manuelek badu afizioa, Bai, noski. Lehenki gainea, antxinakoa tradizio handiko familia da, txampolintarrak Azkoitian. Txistulariak eta... Bai, aita, aitona, berretxona.
ikusten dugu ja prozesio honetako pauso gehienak, bueno, hau azken aurrekoa da. Hori da, Azkoitiko iturri famatua barrikak. 1891 urteko eginak. Azkoitiko irudi ezaguna. Momentu honetan, Azkoitiko simbolotzat hartu duzuena, ez da? Ikusi dut, oroigarrietan da horrela ikusi dut, simbolotzat hartuta daukazuela. Oso polita dira iturriak. Arrizkoa. Ikusten ditugu ja berriz ere parrokia aurrean biltzen. Pausoak asko eta asko, bakoitza bere tokira joan dira, batzuk Santa Clara joango ziren. Bakoitza bere kapilara edo bere gordelekura. Hauek ez. Bi hauek geldituko dira parrokian. Gaueko prozesio arte. Hala, koroi aldetik ere oso zera da, hau amaren besoetan. Oso, irudiak espresio handia dute. Desberdina dira. 13 da asko dira. Ja. Eta hemen parrokira bidean, parrokira sartzen, zerraldoa, eta Juan Bautistak esan duen bezala, bi irudi hauek geldituko dira parrokian, parrokiko isiltasunean, gaueko prozesio arte. Gero azkenean zera, ez da, Agur Doloretako Birjina Maria. Lehenago esan dut, behar bada denetan irudirik politena edo unkigarriena edo... Unkigarriena. Irudi ederra asko da. Bai, Ama Doloretako Azkoitiarrentzat. Ja, bai. Koikokadeko Ama Doloretako oso herritarrentzat, bihotze. Oso herrikoa da. Guain, baita ere zuek egintzen datelako, sekula ez dena egingo da. Bai? Agurra abestuko da, gabean abestuko den agurra, orain abestuko da. Bueno, zuek denok ikusteko. Euskal Telebistako entzule guztien izenez eskatu beharko duguna da. Amaren magalean ipini dute. Hilobiratu ere bai. Baina hor ez da bukatzen Jesusen bizitza. Hirugarren egunean berpiztuko dela esan du. Eta hil baldin bada, berak esandako hitzak beteko ditu. Hilarren, hirugarren egunean berpiztuko da. Bueno, Juan Bautistak esan dikun bezala, hau berez Ostiral Santu gaueko prozesioan egiten dan zerbait da, azken agurraren hau, ezta? Jose Ignacio Aldalurrena. Gau gabean berriz abestuko da. Oain hor geldituko da, turbuloa, izan barruan, baina oain danok ikusteko abestuko dute Agur Doloretako Birjina Maria. Ozertua, koruak eta bandak bien artean. Bata herri guztiak. Eta herri osoak.
Bueno, eta honekin, Erreberentzia. erreberentzia doa oin ez da? Hori izan da. Erreberentzia egiten dio, bere semeari. Eta prozesioa honela amaitzen da. Benetan, Juan Bautista, uste dut, ateri egin digu azkenean, ez du pasatu duzue, zuek eta guk ere bai, baina batez ere zuek. Eta azkenean eguraldiak berezi lagundu digu, ez dakit, ikuskizun erlijioso polit bat gozatzeko. Eta azken honek itziketzu garetzik. Eta hori da, azken agurrak benetan haundia izan da, Azkoitiko musika banda eta koruak bien artean, eta ikusi duzuen bezala herri osoak ere debozio guztiz kantatu du. Bueno, gure aldetik, honen bestez bukatu behar dugu Azkoitiko Ostiral Santu Arratzaldeko prozesio hau. Juan Bautista, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko eta badakizute, berriro ere. Urrengo urtean berriz ere etxe izateko. Mila esker Juan Bautista eta zuei ikusentzuleok, agur terdi, noiz nahi arte.